Buktegiko podcastak. Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcast hau egiten dugu Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla, hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin. Eta prestatu munduko kontakizunik bikainenak euskaraz entzuteko. Gaur, Scott Fitzgeralden ipuin bat dakargu berriz ere Xerezaderen Artxibora. Aurreko atal batean, Gozoki izeneko ipuina entzun genuen Inigo Roke eta Saioaga Bikagoje askoaren ahotsetan. Gaurkoak, Hamarkada galdua du izena, eta Gozoki legez, Inigo Rokek euskeratu du. Honela aurkezten digu Inigo Rokek Hamarkada galdua. Hamarkada galdua, Scott Fitzgeralden azken kontakizunetako bat da, hil baino urtebete lehenago idatzi baitzuen, 1929an. Esquire aldizkarian argitaratu zuen, garai hartako lan gehienak bezala. Elipsis betetako istorio bat da, esangabekoak, esandakoak baino gehiago baitira. Kontakizuna ezinbestez autobiografikoa da, Scott Fitzgeralden esaldi hau kontakizuneko pertsonaia nagusiarena ere izan baitzitekeen. Urte luzez mozkorrik egon nintzen, eta gero, hil egin nintzen. Honaino Inigo Rokeren sarrera. Scott Fitzgeralden gainean gehiago jakiteko, eta bere beste istorio bat euskaraz entzuteko, joan Xerezaderen Artxiboko blogera eta artxiboan bilatu Gozoki izeneko ipuina. Eta orain, entzun dezagun, Scott Fitzgeralden Hamarkada galdua Inigo Rokeren itzulpenean. Hamarkada galdua. Denetariko jendea sartzen zen astekariaren erredakzioan, eta Harrison Brownek denetariko harremanak izaten zituen haiekin. Lan orduetatik kanpo, editoreetako bat zen. Lan orduetan, gizon hilek iskura arrunt bat, urtebete lehenago, Dartmoutheko Jack O'Lanternen editore izandakoa, eta orain, bulegoko egitekorik apalenak aski zituena. Original irakurgaitzak zuzentzetik, titulorik gabeko mandatariarena egiteraino. Bizitaria ikusi zuen zuzendariaren bulegora sartzen. Gizon zurbil garai bat zen, 40 urte ingurukoa, eskulturetako hile horia zuena, eta halako manera batzuk zituen, ez lotzatearenak, ez erabearenak, ez fraide batenak bezala araindikoak, baina hiruretatik zerbait bazuten. Haren txarteleko izenak, Louis Trimble, horitzapen lauso batzuk zekarzkion, baina zeri heldu etzeukanez, Harrisonek ez zuen buruan ekatu horretan. Mahaian txirrinak jo arte, eskarmentuak erakutsia baitzion, Trimble jauna izango zela beraren lehenengo platera baskaritarako. Trimble jauna, Brown jauna, esan zuen baskaritarako diruaren iturriak. Harrison, Trimble kanpoan izan duk denbora luzean.
Hala iruditzen zaiokari bederen, denbora luzea izan dela. Ia 12 urte. Askok sorionekotzat hartuko liketek beren burua, azken hamarkada galtzeagatik. Hala da, esan zuen Horrisonek. Gaur ez zaukat bazkaltzera joaterik, jarraitu zuen nagusiak. Eramenetzak, boazanera edo 21 edo ak nahi duen lekura. Trinbeli iruditzen zaiok gauza asko dituela ikusteko. Trinbelek gizalege zuko egin zion proposamenari. Lasai, neu joango naiz bakarrik. Badakit gizona. Behiela inok ez zuen zuk bezala ezagutzen hiri hau. Eta Brown saiatzen bada zaldirik gabeko kotxeak zer diren asaltzen, ekarri nire atzera. Eta lauretarako hemen izango zara berriz, ezta? Horrisonek kapela hartu zuen. 10 urtez egon zara kanpoan? Galdetu zuen, igogailuan jaitzi bitartean. Empire State Building eraikitzen hasiak ziren. Esan zuen Trinbelek. Noiz izan zen hori? 1928 inguruan. Baina nagusiak esan duenez, zorioneko azu hainbeste gauza galtzeagatik. Jakin guran zera erantzi zuen. Segurutik gauza hobeak izango zenituen ikusteko. Ezin horrelakorik esan. Kalera iristean, trafikoaren burrun zela eta, Trinbelen bizaia nola larritu zen ikusirik, Horrisonek beste galdera bat egin zion. Zibilizaziotik kanpo egon zara ala? Hein batean bai. Hain ziren neurrizkoak jalgitako hitzak, non Horrisonek atera baitzuen, gizonak ez zuela hitz egingo berak nahi izan ezik, eta aldi berean bere buruari galdetu zion, ia 30 urteak kartzelan edo zoretxean emango ote zituen. Ona 21 famatua, esan zuen. Nahiago alduzu beste nonbaiten bazkaldu? Trinbelk gelditu eta arretaz begiratu zion arearrizko etxetzarrari. Gogoan dut noiz hasi zen 21 famatzen, esan zuen. Moriarty zen urte berean edo. Gero, ia barka eske, segitu zuen. Uste dut, hobe izango dugula 5. etorbidean gora ibiltzea pixka batean, eta han non nahi bazkaltzea. Jende gaztea ikusteko lekuren batean. Horrisonek askar begiratu zion, eta berriro hasi zen tabernetan, eta horma grisetan, eta tabernetan pentsatzen. Bere buruari galdetu zion, ia beraren egitekoetako bat, ote zen Trinbel jaunari, neska plazentak aurkeztea. Ez zirudien hala ere, Trinbelek alakorik zerabilenik buruan. Itxura guztien arabera, erabateko jakinmin sakona zen arena. Eta Horrison saiatu zen haren izena lotzen Bird almirantearen egopoloko bidaiarekin edo Brasilgo oianetan galdutako hegazkin pilotuekin. Ura zen edo izana zen aski gizon ezaguna, biztakoa zen. Haren jatorriari buruzko arrasto bakarra, ordea, eta Horrisonen ustean, arrasto hark ez zuen inora eramaten, zera zen. Landako gizonek bezala, nola men egiten zien semaforoei, eta nolako joera zuen denden aldetik ibiltzeko, eta ez errepide ondotik. Halako batean, gelditu, eta mertzeria baten erakusleiotik begiratu zuen. Xingola gorbatak, esan zuen. Ez dut alakorik ikusi, unibertsitatea utzi nuenetik. Non ikasi zen nuen? Massachusettseko Teknologia Institutuan. Leku bikaina!
aste honetan joatekotan nahi zara. Bazkaldezagun hemen inguruan. 50. kaletik harago zebiltzan. Zeuk aukeratu. Jatetxe hon bat zegoen, eguzki oial txiki bat zuena bertan. Zer ikusi nahi duzu zehazki? Galdetu zuen Horrisonek jesartzeaz batera. Trimblek gogo eta egin zuen. Ara, jendearen buruen atzealdeak iradoki zuen. Haien zamak, nola dauden buruak josita gorputzei. Entzun nahi nuke, ze esaten ari diren bi neskatu horiek aitari. Ez zehatz-mehatz ze esaten ari diren, ezpada, ia haien hitzak azaleratzen edo ondoratzen diren. Nola isten diren haien ahoak hitz egiten amaitzean. Erritmo kontu hutsa da. Cole Porter horregatik itzuli zen Estatu Batuetara, 1928an. Hemen erritmo berriak zeudela iruditu zitzaiolako. Horrison sinetzita zegoen orain bazuela bere arrastoa, eta leuntasuna deitzuz, ez zion jasarri milimetro bakarrean ere, naiz eta eutzi behar izan zion, Carnegie Hallen gau hartan kontzertu gomendagarri bat zegoela esateko gogoari. Koilaren pisua, esan zuen Trimblek. Hain da harina. Katilu txiki bat, kirten bat atxikia duena. Zerbitzari horren begiaren eskel lapala. Aspaldi ezagutu nuen, baina ez da nitaz gogoratuko. Hala ere, jatetxetik alde egitean, zerbitzariak harritu samarri begiratu zion Trimblei, ia ezagutuko balu bezala. Kanpoan zeudelarik, Horrisonek barre egin zuen. 10 urteren ondoren ez da barritzeko asuta zaztea. Lehengo maiatzean afaldu nuen hemen. Eten zion zakar. Erokeria antzeko bat zen ura guztia, erabaki zuen Horrisonek. Eta bapatean, gidari hutsa bihurtu zen. Hemendik Rockefeller Center ikus dezakezu. Seinalatu zuen gogotsu. Eta Chrysler eraikina, eta Armistead eraikina, berri guztien aitatxoa. Armistead eraikina. Ara begiratu zuen Trimblek esaneko. Bai, neu diseinatu nuen. Horrisonek burua astindu zuen alai. Ohituta zegoen denetariko jendearekin ibiltzen. Maiatzean jatetxean izan zela esatea, ordea? Eraikinaren kantoiarriko letoizko xaflaren parean gelditu zen. 1928an eraikia, zioen. Trimblek baietz egin zuen buruarekin. Baina urte hura moskorrik egin nuen. Etengabe, zeharo moskorrik. Beraz, ez dut gaur arte ikusi. Bai? Zalantza egin zuen Horrisonek. Sartu nahi duzu? Askotan egon naiz barruan, baina ez dut inoiz ikusi. Eta orain ez dut ikusi nahi. Orain ere, enintzateke gai izango ikusteko. Jendea ikusi nahi dut, besterik ez. Nola dabiltzan ara ona, zerezkoak diren haien jantziak eta zapatak eta kapelak, eta haien begiak eta eskuak. Bostekoa emango didazu, mesedez. Jakina, jauna. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Estimatua dago. Bitxia eman dezake, baina
jendeak pentsatuko du agur esaten ari garela elkarri. Etorbidean gora ibiliko naiz pixka batean. Beraz, esan egingo diogu elkarri agur. Esan bulegoan, lauretan izango naizelaan. Horrezonek begiekin jarraitu zion abiatu zenean. Tabernaren batera sartuko zelako ustean ia. Harengan, ordea, ezek ez zuen iradokitzen edaten zuela, edo edalea izan zela. Jesus, esan zuen bere artean. 10 urte mozkorrik. Bapatean, bere jakaren ehundura astatu zuen. Eta gero, eskua luzatu eta erpurua galkatu zuen, ondoko eraikinaren, granitoaren kontra. Entzun duzu, Hamarkada galdua. Egilea, Scott Fitzgerald. Itzultzailea, Inigo Roque. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu.
Gure doinua da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Wind taldearena. Besterik adierazi ezean, gure musikak jamendo.cometik hartuak dira, eta soinu efektuak berriz freesound.cometik ateratakoak. Podcast hau egiten dugu Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Gure audioak online entzuteko edo eskuratzeko eta podcastaren arpidedun egiteko, bilagaitzazu iTunesen edo joan gure blogera irubebikoitz.blogak.com/IXAALP. Irriketan gaude zure iritzia jakiteko eta zure gurariak betetzeko. Beraz, gure blogera zoazenean, ez ahaztu iruzkina ustea eta irakurgai proposamenak egitea. Eskerrik asko gurera hurbiltzeagatik. Gustora egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Laster arte!